Ramonen barruan jardunaldi bat berri izan genuen, euskarazko ikusentzunezkoak garatzera zihoan ildo bat zegoen, Gipuzkoa Eraikizen barruan, eta entzule gisa joan da, ideia bat bururatu zitzaigun, ikusi genuen, euskarazko ikusentzunezko horiek engaratzeko momentuan presentazio bat egin zuten, eta sormenen aldetik gauza batzuk zeuden, sormena, gero produkzioa, eta gero zabalkundea. Eta zabalkundean aldetik aukera gutxiago zeudela iruditu zitzaigun, eta teknologiaren bidez gaur egunean ikusentzunezkoak asko zabaldu daitezkela. Pentsatuta, proaktiboki jo genuen antolakuntzaren gana, kasu horretan hildo hau Gipuzkoa Eraikizen barruan, eramaten zuen Goiena komunikazioak eta Mondragon Unibertsitateko UESI fakultateak, eta haien gana joan ginean ideia batekin, eta ideia hori garatzen ari gara. Oniritzi eman zitzaion, azalpen batzuen ondoren, eta kepan, eta garatzen ari gara. Eta da, aplikazio bat izango da, mugikorrerako aplikazio bat, euskarazko ikusentzunezkoak ikusteko, mugikorrean, eta gainera, telebistarekin konexio bat eukiko du. Ez zuzena, baina bai, ahalik eta zuzenena gaur egungo teknologiarekin, eta telebista adimentsua izan edo arrunt xamarra izan, gailu ekstra batekin, euskarazko ikusentzunezko hainbat eduki, izango dira herri telebistetakoak eta interneteko beste ekimen batzuetakoak, eta berri egunkarikoak ere bai, adibidez, eta YouTubeko euskarazko eduki sorta aukeratu batzuk ere bai, ikusi ahal izango dira mugikorrean, eta etxeko telebistan ere bai.